Hamasei ikastetxetako 1923 ikaslek bide hezkuntzako eskola lehiaketan parte hartu dute marrazkiak eta esloganaz eginez. Haur eta lehen hezkuntzan segurtasuna sustatzeko. 2019ko San Ferminetako txupinazoa La Pamplonesa jaurtiko du. Solana kontseilariak eskertu egin die eskolaen parte hartzen ari diren irakaslei Nafarroko eskolan berdintasunezko hezkuntzaren alde egiten ari diren lanagatik. Nafarroko gobernuak iragarri du hurrengo astean Arga 5 itoitzeko urarekin ureztatuko dela, Aguas de Navarra emakidunak baieztatu duen bezala. Nafarroko ubidearen lehen fasearen handitzearen inguruan azken egunotan gobernuaren konpromiso falta adierazten zuten berriak gezurtatu ditu Elizaldek iragarpenarekin. Nafarroko gobernuak medikuntzako ikasketak baimendu ditu Nafarroko Unibertsitate Publikoan, aurre inskribizioa epe arruntaren barne egin ahal izango da datozen egunotan. Pedro Errasti nefrologoak medikuntzaren praktika onenaren Sánchez Nikolai 10. saria jaso du. Gaurko titular nagusiak errepasatuko ditugu orain. Hamasei ikastetxetako 1923 ikaslek bide hezkuntzako eskola lehiaketan parte hartuko dute, marrazkiak eta esloganak eginez. Haur eta lehen hezkuntzan segurtasuna sustatzeko. Haur eta lehen hezkuntzako Iruñako hamasei ikastetxetako 1923 ikaslek hartu dute parte guztira beren marrazki eta esloganez bide hezkuntzako eskola lehiaketako azken edizioan. Aurtengoa 18. edizio izan da eta lehiaketaren bidez Iruñako udalak eta Iruñako udaltzaingoak bide hezkuntza txiki-txikitatik jakitea eta horren balioak aintzat hartzea sustatu nahi dute. Eta hala egin dute Mafre Institutoarekin elkarlanean. Lanik onenak goraipatzeko zenbait sari eman dira, Kondestableren jauregian. Iruñeko udalak aurkeztu diren lanen arteko 18 onenak saritu ditu, ikasturte eta modalitatearen arabera, marrazkia edo eslogana. Sari hoietako 2 lehiaketan parte hartzerik handiena izan duten ikastetxei eman zaizkie Iturrama eta El Molino ikastetxei. Ordenagailu eramangarri bana jaso dute 2 ikastetxe hoiek, sari modura. Ikasle irabazle bakoitzari mendi bizikleta eta kasko eman zaizkie eta 8 kategoria bakoitzeko onenei mailota ere bai. Sariak banatzeko ekitaldian Itziar Gomez herritarren segurtasuneko eta elkar bizitzako jarduneko zinegotzi ordezkaria aritu da buru eta udalbatzako beste kide batzuk, udaltzaingokoak eta Mafre Institutokoak ere bertan izan dira. Halaber, aurtengo edizioan parte hartu duten 16 ikastetxe hauetako ordezkariak bertaratu dira. Azpilagaina, Calasanz, Claret Larraona, Doña Mayor, El Lago de Mendillorri, El Redín, Esclavas del Sagrado Corazón, Iturrama, La Compasión Escolapio, San Cernín, San Jorge, Santa Teresa de Jesús, Santísimo Sacramento, Santo Tomás eta hezkuntza bereziko Andrés Muñoz Garde eta El Molino ikastetxeak. Edizio honetan 1408 marrazki eta 515 eslogan aurkeztu dira. Kategoriaz kategoria marrazkiak berexia izenekoan 42 lan jaso dira. Haur hezkuntzako 3. mailan 218, lehen hezkuntzako lehenbiziko mailan 489, lehen hezkuntzako 2. 556 eta lehen hezkuntzako 3. 113. Esloganei dagokionez 187 lan aurkeztu dituzte lehen hezkuntzako 4. mailako ikaslek, 187 lan lehen hezkuntzako 5. mailakoek eta 131 lehen hezkuntzako 6. mailakoek. 2002 urteaz geroztik Iruñeko udalak eta Mafre bide segurtasuneko institutuak hitzarmen bat sinatzen dute. Zeinari esker bide ematen baitzaio lehiaketa honetarako deialdi egiteari. Udaltzaingoaren bide hezkuntzarako taldea 1980ean sortua, arduratzen da ikastetxeen parte hartzea sustatzeaz eta Mafre Fundazioak egiten duen sarien finantzazioaren ekarpena. 2019ko San Ferminetako txupinazoa La Pamplonesak jaurtiko du. La Pamplonesak musika manda jaurtiko du 2019ko San Ferminetako txupinazoa. Iruñeko udalak antolatutako bozketan
boto gehien lortu dituen hautagaitza baita. Erroldatutako 16 urtetik gorako herritarrek emandako 9.472 botoen 192 baino gehiagok bermatu dute musika bandaren hautagaitza aintzatespen honetarako. San Ferminetako mailan proposatu zuten 4 elkartek, Iruñeko udaleko gaiteroen banda, Iruñeko Peinen Federazioa, Zabalguneko auzo elkartea eta Gaiarre Antzoki Fundazioa hautagaitza aurkeztean. La Pamplonesak duen jaiekiko lotura argudiatu zuten, beste merituen artean eta hiriaren historian beti berton izan den bandak mendeurrena 2019an betetzen duela gogorazi. Aurten 4. urtez Iruñeko alkateak orain jardunean Joseba Sironek herritarrei eskuordetu die txupinazoa jaurtiko duena izendatzeko erabakia, zein alkatetzaren eskumena baita. La Pamplonesa Luisa Baltza Iriarte hautagaiarekin izan da lehian 8.724 eta 758 botoz urrenez urren. 2014tik Osasuna Klub Atletikoko lehendakaria denaren aldeko hautagaitza Corredores del Encierro taldeak aurkeztu zuen. Iruindarrek aukeratutako izena jarduneko alkateak iragarri du prentsaurrekoan eta musika bandaren ordezkari Jose Andrés Palacios La Pamplonesako lehendakaria izan da. Parte hartzea maiatzaren 28tik ekainaren 10 gauzatu da. Bozkatututen 9.472 personen 181 kakotx batek, vbikoitza pamplona.es webgunean emadute botoa, iaz baino batzuk gutxixago. Bide hori iazko hautesleen 189ak aukeratu baizuten. Beste 1.265 lagunek, hau da 113 kakotxalauk, Zibibos sareko hautesontziaren batean utzi dute beren botoa. Eta beste 523, hau da 105 kakotx, telefonoz bozkatu dute 010 herritarrendako arreta zerbitzuaren bidez. Solana kontseilariak eskertu egin die eskolaen parte hartzen ari diren irakaslei Nafarroako eskolan berdintasunezko hezkuntzaren alde egiten ari diren lanagatik. Jarduneko hezkuntza kontseilari eta gobernuko bozeramaile Maria Solana Aranak eskolae bideak irekitzen jardunaldian parte hartu du. Hezkidetza programan lanean ari diren persona guztiei egiten ari diren lana eta erakutsi duten konpromiso eskertu nahi izan die kontseilariak eta azpimarratu du eskolae jasaten ari den salaketa, jazarpena eta azken batean sorgine iza dagoeneko erreferente bilakatu den eta atzera bueltarik ez duen hezkidetza programa dela. Nafarroko hezkuntza sistemak hezkidetzan trebatutako 2.300 irakasle ditu eta geroz eta gehiago dira lanean emakumeen eta gizonen arteko berdintasuna 0 urtetik hasita ikasten ari den gaitasuna izan dadin. Halaber jarduneko kontseilariak bideak irekitzen dituzten emakumeak, eskola erreferenteak banatu dizkie Fatima Diarre, Sani aktivista eta kultura arteko bitartekariari, Amaia Remirez Garzia ekoizleta gidoilari eta emakumezkoen Osasuna futbol taldean. Nafarroako gobernuak iragarri du hurrengo astean Arga 5 itoitzeko urarekin ureztatuko dela Aguas de Navarra emakidadunak baieztatu duen bezala. Nafarroako ubidearen lehen fasearen handitzearen inguruan, azken egunotan gobernuaren konpromiso falta adierazten zuten herri berriak gezurtatu ditu Elizaldek iragarpen honekin. Landa garapeneko ingurumeneko eta tokiko administrazioko kontseilari Isabel Elizaldek adierazi du Arga 4 zatia bukatu eta gero, Arga 5 itoitz urtegiko urarekin ureztatuko dela hurrengo astean. Aguas de Navarra emakidadunak bidali duen informazioaren arabera hurrengo egunetan Arga 4an mendiadarraren betetze eta presio probak eginen dira. Ondoren aurreko ureztatze kanpainatik Arga 5eko ureztatzea ahalbidetzeko erabilitako behin-behineko ponpaketa sistema deseraikitzen hasteko. Halaxe jakinarazi dio Elizalde kontseilariak jarduneko Nafarroko gobernuari egindako bilkuran. Ondoren antolatutako prentsaurrekoan Isabel Elizaldek adierazi du iragarki honek aurreko egunetan argitaraturiko zenbait informazio gezurtatu dituela. Izan ere informazioiek zalantzan jartzen zuten Nafarroko gobernuaren konpromisoa Nafarroko ubidearen lehendabiziko fasea handitzeko lanen kontratuan bildutako bete beharrei dagokionez.
Halaber landagarapeneko titularrak argi utzi du, emakidudenaren likidezia edo finantzaketa falta enpresari baizik ez dagokion erantzunkizuna dela. Edozein obra kontratatuan bezalaxe, eta ez da zilegi erantzunkizun hori administraziori egoztea. Likidezia falta espedienten egoera administratiboarekin lotuz eta are gutxiago egoera horretaz baliatzea kontratuaz gaindiko abantaila ekonomiko gehigarriak lortzeko. Horrenkariaz konseilariak adierazi du martxoren 26an emakidadunak eskatuta bilera bat egin zela Madrilen kontratuari atxikitako finantza erakundekin, eta bertan izan zirela sozietate emakidadunaren eta ordezkariz gain Aguas de Navarra enpresako akziodunak, garapen ekonomikoko lehendakariorde Manu Ayerdi eta honen idazkari tekniko nagusia, baita landa garapen ingurumen eta toki administrazioko kontseilaria eta landa garapen nekazaritza eta abeltzaintzako zuzendari nagusiare. Nafarroko gobernuaren ordezkarien eskariz finantza erakundeak argitu zuten ez luketela eragozpenik izango Arga 4 22. sektoreko obrak gauzatzeko behar den finantzaketa emateko. Nafarroko gobernuaren iritziz, emakidadunaren arazo nagusia 2014an sinaturiko kontratua da Aguas de Navarra enpresaren eskaintza baino 129,9 merkeagoa baita aurreko legealdian idatzitako proiektuaren zehaztasun falta ikaragarria. Egin beharreko askotariko aldaketak modu administratiboan tramitatzera behartzen duena. Hori guztia kontratuaren legezko mugak aintzakotzat hartuz eta adjudikazioaren prezioaren 20% gainditu gabe, izan ere bestela jokatuz gero kontratua indargabetuta geldituko litzateke. Gaur egun sozietate emakidaduna ez da betetzen ari Arga 4 adarreko eta sektoreko gainerako lanak betetzeko epeak. Tramitatzeko bidean dauden espedientei dagokionez, gobernu erabakien bitartez onartutako aldaketak baliokidetzeko espedienten plan ekonomiko finantziarioa fiskalizatzen ari da eta sozietate emakidaduna 10. eraskina berriz ere lantzen ari da, egaren adarreko gauzatze aldiko datak eta epeak finkatzeko. Sozietate emakidadunak onartutako inbertsio gehikuntzak kobratzeko moduari buruz adierazi dituen zalantzei dagokionez hori guztia argituta dago bi aldeen artean sinaturiko kontratuaren pleguetan eta kontratu publikoi buruzko foru legean. Horren harira gogoratu behar da gobernuak aurrekontu estaldura eman diela ondoz ondoko aldaketek eragindako zenbateko berriei, eta ondorioz kontratuari atxikitako lege mailako bete behar guztiak bete dituela eta beteko dituela ulertzen dugu azpimarratu du Elizalde kontseilariak. Nafarroko ubidiaren lehen fasea handitzeko lanen kontratua 2013an lizitatu zen 121,8 milioi eurotan eta 2014an esleitu 73,7 milioitan. Emakida sistemaren bitartez handitzeko lanen bukaerako kostua 389 milioikoa izan zen eta horri gehitu behar zaio proiektuaren diseinuan egindako aldaketen ondoriozko gehikuntza. Hartara guztizko kostua 453 milioietara igo da, 2018ko gobernu erabakiaren bitartez, hots, gehikuntza 13,9 izan da. 9,9 aurreko legealdian egindako aldaketei dagokie eta gainerakoa oraingo legealdian egindakoei bereziki Arga 4 deritzonean. Nafarroako gobernuak medikuntzako ikasketak baimendu ditu Nafarroako Unibertsitate Publikoan. Aurre inskripzioa epe arruntaren barne egin ahal izango da datozen egunotan. Jarduneko Nafarroko gobernuak onetsi du Nafarroko Unibertsitate Publikoak medikuntzako graduko titulu ofiziala lortzeko irakaskuntzak ezartzeko baimena. Aurre inskripzioa ekainaren 14 eta 21 bitarte egin daiteke aurre matrikulazioaren epe arruntaren barne. Lortutako akordioarekin osasun sektorearen kidekoak diren titulazioak Nafarroko Unibertsitate Publikoen ezarrita geratuko dira. Graduak bioteknologian, ingeniaritza biomedikoan, psikologian, zientzietan eta datuen zientzietan. Era berean, Nafarroko Unibertsitate Publikoen lehendik egiten zen graduen eskaintza, erizaintza eta fisioterapia indartuko da maila ezberdinetan. Baliabideak eta irakasleak barne,
instalazioen erabilera optimizatzearekin batera. Modu horretan, Nafarroko Unibertsitate Publikoen eskaintzen den medikuntzako graduak gainera osasun ikerketaren ekosistema bultzatuko du. IDISNaren Nafarroko Osasun Ikerketaren Institutua eta Navarra Biomeden esparruan, ezagutza sortuz eta jarduera klinikoa irakaskuntzarekin eta ikerketarekin uztartzen duten profesionalen karrera akademikoa eta ikertzailea inplikatuz eta bultzatuz horretarako jada lanean ari dira. Nafarroko Unibertsitate Publikoan medikuntzako gradua, osasun arloan Nafarroko espezializazio adimensuaren estrategiarako S3 egiturazko gakoetariko bada, eta gobernuak eta unibertsitateak Nafarroko osasuntsuago eta lehiakorrago izatearen alde elkarrekin egindako apustu erabakigarrierekiko bultzada argia. Medikuntza ikasketak unibertsitate publikoan egin nahi dituzten ikasleek aurre inskripzioa egin ahal izango dute 2 egun barru hasiko den ohiko epean. Lehen 2 mailak egungo osasun zientzien fakultatean hasiko dira, fakultateari eraikin modular gehigarria gehituko zaio jada 333.000 euroren truke lizitatua. Nafarroko Unibertsitate Publikoek eta Osasun eta Hezkuntza Departamentuak lanean jarraitzen dute aldi berean, gradua hartuko duen eraikuntza berriko eraikinak izan beharreko ezaugarriak definituko dituzten premiak zehaz-mehatz aztertzeko. Medikuntza eta psikologia graduak hartuko dituen eraikin berriaren gauzatze proiektua lizitatzeko premien programa amaitzen ari da Hezkuntza Departamentua. Eraikin berriarekin Nafarroko ospitalgunean egungo erizaintzako eraikina handituko da. Hau da, 8.000 metro karratu gehituko zaizkio sestra gainean ospitalgunean egungo unibertsitatea azalerari. Lizitazioa datozen hilabetetan argitaratuko da Nafarroko kontratazio atarian naiz Europar Batasuneko egunkari ofizialean. Proiektua burutzeko ospitalguneko partzelan hirigintza aldaketa egin behar izan da. Era horretan, apirilaren 17, Hezkuntza Departamentuak Irunlarriako ospitale eremuko plan bereziaren aldaketaren behin betiko onespena iragarri zuen. Arazo urbanistikoetatik libre uzten duena medikuntzako etorkizuneko graduaren eraikina eraikitzearren. Unibertsitatean edozin titulazio ofizial ezartzea autonomi propiotik sortzen da. Beste titulazioetan, ez bezala medikuntzak beste baliabideen artean kalitatezko giza baliabideak eta baliabide materialak behar ditu osasun sisteman bertan praktikak egiteko. Graduan osasun langileak sartzeko edo espazioetarako eta ekipamenduetarako baliabide ekonomiko eta material oso zehatza jartzeko. Hori dela eta gobernuko departamentu inplikatuek bat osasunak eta hezkuntzak unibertsitatearekin koordinazio lana egin dute maila oso ezberdinetan. Kudeatzailetza, irakaskuntza eta ekarketako errektorea ordetza, osasun zientzietako fakultateko dekanotza, obra zerbitzua, irakasle espezifikoak eta bar. Graduaren ezarpenean bideragarritasuna eta kalitatea bermatzeko. Dena onerako baterako konpromiso hori gabe, ezinezkoa izango zen tamaina honetako proiektua aurrera ateratzea. Behin Nafarroko gobernuak baimena emanda Unibertsitate Politikarako Biltzar Nagusiak eta Hezkuntza, Kultura eta Kirola Ministerioak Espainiako gobernuan aurkeztuko dute baimendutako tituluari izaera ofiziala emateko eta unibertsitateen, zentroen eta tituluen erregistroen inskribatzeko proposamena. Pedro Errasti nefrologoak medikuntzaren praktika onenaren Sánchez Nikolai 10. saria jaso egin du. Fernando Domínguez jarduneko osasun kontseilariak medikuntzaren praktika onenaren Sánchez Nikolai 10. saria eman dio Pedro Errasti Goenaga nefrologoari, bere bokazio, ibilbide profesional eta Nafarroko Unibertsitateko klinikako giltzurrinen trasplanterako unitatea sustatu eta bertan 40 urtez egindako lanarengatik. Goizean eguzkitsu, arratsaldean bero lainoak garatuko dira eta baliteke zaparradaren bat botatzea. Hego-ekialdeko haizea ibiliko da, arratsaldea aurrera joan ala iparraldera aldatuz joango da. Temperatura maximak gutxi edo nahiko igoko dira.
Ostiralean egunaren hasieran eta amaieran zeroa tarteka lainotsu egongo da. Eguerdi aldera ostarteak zabalduko dira. Arratsaldetik aurrera zaparradaren bat bota dezake. Ipar haizean nagusi temperatura minimoak gutxi igoko dira, maximoetan aldaketarik ez. Hamasei ikastetxetako 1923 ikaslek bide hezkuntzako eskola lehiaketan parte hartu dute, marrazkiak eta esloganaz eginez. Haur eta lehen hezkuntzan segurtasuna sustatzeko. 2019ko San Ferminetako txupinazoa La Pamplonesa jaurtiko du. Solana kontseilariak eskertu egin die eskolaen parte hartzen ari diren irakaslei Nafarroko eskolan berdintasunezko hezkuntzaren alde egiten ari diren lanagatik. Nafarroko gobernuak iragarri du hurrengo astean Arga 5 itoitzeko urarekin ureztatuko dela, Aguas de Navarra emakidunak baieztatu duen bezala. Nafarroko ubidearen lehen fasearen handitzearen inguruan azken egunotan gobernuaren konpromiso falta adierazten zuten berriak gezurtatu ditu Elizaldek iragarpenarekin. Nafarroko gobernuak medikuntzako ikasketak baimendu ditu Nafarroko Unibertsitate Publikoan, aurre inskribizioa epe arruntaren barne egin ahal izango da datozen egunotan. Pedro Errasti nefrologoak medikuntzaren praktika onenaren Sánchez Nikolai 10. saria jaso du.